Kaixo lagunok, nik ez ditut erabiltzen, baina batzuek betaurrekoak behar izaten dituzue ondo ikusteko. Beraz, galdera sinplea da. Nola funtzionatzen dute betaurrekoek eta zergatik hobetzen dute ikusmena? Uste baino zientzia gehiago dago eguneroko asmakizun horren atzean. Baina, lehengo, nola funtzionatzen dute begiek? Begiek argia jasotzen dute eta ura fokatzen dute erretinan, begiaren atzealdean dagoen geruzan. Erretina da argi hori seinale elektriko bihurtzen duena, neuronen bidez burmuinera bidaltzen duena. Burmuinak begiek bidalitako seinalearekin irudi bat sortzen du. Bai ikusi, burmuinak egiten du. Begia lentea soilik da. Baina batzuetan fokua ez dago ondo, lauso ikusten dugu edo distortzionatua. Zergatik ikusten dugu gaizki? Pertsona batzuk miopeak dira. Urrunetik gaizki ikusten dute. Argia erretina aurrean fokatzen da. Horregatik, hurbileko gauzak ondo ikusten dituzte, baina urrutikoak ez. Hipermetropia dutenek kontrakoa. Hurbil, gaizki, baina urrunetik ondo ikusten dute. Argia erretina atzetik fokatzen da. Eta gero daude astigmatismoa dutenak. Geruza, korneoaren eta kristalinoaren kurbadura irregularra dela eta argia modu okerrean fokatzen da. Eta irudiak lausotuak agertzen dira. Eta zer egin dezakegu gure lente naturala ez badago guztiz ondo? Bai, beste lente bat jarri aurrean, argia berbiratzen duena, erretinaren gainean behar bezala fokatu dadin. Miopia baduzu, lenteak argia pixka bat atzerago eramango du, erretinan guztiz ondo fokatu dadin. Eta hipermetropia baldin baduzu kontrakoa, irudi fokatua aurrera eramango du. Eta astigmatismoaren kasuan, lenteen forma da desberdina dena. Irudia deformatzen du norabidearen arabera, begian dugun irregulartasunaren kontra. Betaurrekoen eraginkortasuna duzun arazoaren araberakoa izango da. Optikariek begiak duen fokatzeko gaitasuna neurtzen dute, eta horri graduazioa deituko diote. Graduazio horren arabera diseinatzen dira lenteak, hobeto ikusten laguntzeko. Hurrengoan, betaurrekoa jantziko dituzunean gogoratu. Zure begiak eta betaurrekoen lenteak talde lanean ari dira argiaren bidea zuzentzeko eta mundua argiago ikusteko.